Solekua utziz geroz, ondiko txala beharrez. Iparraldea bertan jardunaldietan izan gara, Filip Ezkurra, Marina Beretxek eta Katxalin Landaburuk elkarrekin eman duten kontzertuan. Iparraldeko kantu tradizionalak ekarri dituzte, akordeoiz, biolinez eta kantuz. Koldo Mitxelena kulturunean urtero izan ohi du tokia Iparraldeak. Aurtengoa 11. edizioa dugu. Azkenean 11 zenbakia ez da gaizki, zen egin nahi du 10 egin baditugu, jendea emeki unak bildu dela, eta uste dut urtez urte jendea areagotuz etorri dela unat, numet fideltasun bat lortu dugula Iparraldea bertan unekin. Nere gana hain urrundi etortzea unatua. Aurten lehenetsi dugu kantua eta musika. Alde batetik, lehen kontzertu untan berian Iparraldeko oizko kantuak entzunen ditugu, baina manera berezi batez, bi musikari haundirekin, Filip de Ezkurra eskusoinu jolea, eta Marina Beretxe biolon jolea, eta kantaria beraz Katxalin Indaburu. Beraz hor uste dut, aja bisitatuko dituzten Iparraldeko oizko kantuak. Ni kantaria, duela 10 bat urte hasia, kantuaren maitasunari esker, pentsu dut. Ni gare sortu nintzen, ni gare ziltzeko, ez ordean munduan luzaz bizitzeko. Jendek izanen dute erraiteko frango, aita ama maitiak zuen biendako. Eskual Kultur Erakundeak deitu zuen Filipe de Ezkurra eta galegintzako nola ikusten zuen preseski kantu herrikoiak pixka bat berriz plazaratzea, hola emaitea, eta Baionako Pestetan egin ginuen lehen kontzertua programa horrekin, eta ordean Iparraldea diten dagunateko aldera programa horrekin kantu herrikoiak lehengo kantuak berriz behar ba horroitzeko hor direla, hainitz kantu berri ere egiten baita, baina horiek oinarriak dira ezagunak. Primaderako liria, goizik ziren luratua, urte hartan gertatu zen, paskora baino lehen, gaituzte eskontarazi, maite ninduzun hain gutxi, eskontarazi gaituzte, ezin dudalarik maite. Ordean, uste dut, kantu guztiak bezala, pixka bat lehengo kantuek amodioa, erritik urruntzea, gaiak oraikoak dira beti, biztan dena, baina irudi bat emaiten du ere gizartearen irudi bat. Dudarik ez da nola ziren manerak adibidez ostiraletan duzu merkatu. Hala, hola topatzen ziren jendeak orai ez da bat ere hori egiten, ez da posible da norbait ezagutzea feria batean, baina zinez hori ziren paradak ateratzeko lehen eta ez zuten dantzaldirik ez. Ordean, nahi dut alde hortaik ikusten da nola, bai gizartearen irudi bat emaiten dute kantuek. Eta bai eskoldunak ere urrun joan dira, urrun emigrazioa egin dute, emigrante bezala, eta horien kantuak ere badira, eta hala, zepena den erritiko urrun joaitea, eta nola joaiten zen, orai egazkinez munduaren beste puntiantzira, baina lehenu zen beste pirai bat, biziki luzea eta etzinen segur izuntzea, eta horiek oro kondatzen dira olako kantuetan. Ni
hirukotean ez naiz etxemplu honena, egia hasi naizela errikoiekin hartzen dira kantuak eginak direnak, baina gero ari naiz ene repertorioaren muntatzen egia da, beste musikari batekin, baina bai Marina eta bai Filipe ari dira erakasle gisa eta klasikoan eta beste hainitz hildo barnatzen dituzte ez bakarrik errikoia. Biziki ederra izan da, zeren deia Filipe eta Marinak baute izen bat nahi behauzu, ordean hola deituz dielaik kantari xume bat bezala, bon placer egiten du, eta zuk ez dakizulaik musika irakurtzen eta horiek zinez jartzen dira zure tokian eta bizki lagungarria da konfiantza maiten dauzute eta gero musikalki ari dira ikaragarrikoa izezia batekin eta hori zinez placer bat da. Amodio pixka bat, eta ardo sorta bat, eta munduaren oinarrizko tristeziaren, haizatzeko adiskide bat, eta ondorik, gabeko zeru zati bat, eta ibai bazterrean, laster egiteko zamabide hertsi bat eta nehoiz ez galdi. Oraino kantatzen da initz iparaldean uste dut, behar ba lehenu banu gutxiago ez baita orai ostatu batean joiten zielaik, ez da lehen bezala entzuten, baina hala ere badira koro hainitz, badira elkarteak, bai aldude, bai gorri, bai siberuan ere antolatzen dira kantaldiak, eta bada kristoin zinez kantuaren zat bada tira, eta uste dut bai hori badela iparaldean oraino, azkar dena, eta bai gazteak ere lotzen dira. Honako kantaldi honekin hasi da aurten iparraldea bertan. Beste 3 emanaldi egingo dituzte, horietatik 2 musika eta kantu ikuskizunak, baina bestelakoren bat ere bai. 3 kontzertu izanen direla kantu eta musikaren inguruan, baina nahi ukandugu aurten ere zeren beti garantzitsua da ere, puskat erakustia eskual kultura ez da ere bakarrik bizi, ingurumen batian bizi da, eta nahi ukandugu ere puskat hemen aurkeztu zertan den iparaldea, zertan den iparaldeko garapena gaur egun, eta hor bada egitura bat, garapen kontseilua izena duena, eta gogoeta batzu eramaiten dituenak, azterketza batzu egiten dituenak, geroari begira, ez bakarrik kultura sailan, baina ere eman dezagun ekonomian, sozial mailan, azpiegituretan, mugaz gaindiko harremanetan, eta hortik beraz Batitia Boloki, garapen kontseiluko zuzendaria unat etorriko da, eta aipatuko du beraz lehenik aurkeztuko du bere egitura zer den, baina ere zelan eramana izan den, eta 3 alo handi aztertuko ditu, Euskararen eta eskual kulturaren tokia iparraldeko garapenean, gero mugaz gaindiko harremanak, eta ere orokorkiago hirigintza eta zer helbururekin lan egiten duten iparraldeko geroari begira. Nunago zalarretan urepeleko hartzaina, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesletan joan intzana. Nunago zalarretan urepeleko hartzaina, mendi hegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesletan joan nintzana. Esia uraturi, libratuen kanta, lotura
jauzietatik, gorputzaren mugetatik, aske senditu nairi. Ez dugu gehiago muga fizikori, baina muga psikologikoak baditugu oraino, hurbil izanikan ere, azkenian, baina nik uste dut holako ekintzak eginez ere, hobeki elgar ezagutuko dugun, eta biztan dena, iparaldea bertan unen helburu nagusia da, iparaldea hobeki ezagutaraztea, alor guzietan, historian, literaturan, musika kantuan, errandutan bezala ekonomia sailean ere, eta guk ere gero saiatzen gira urtean zehar, ere Gipuzkoako bestea beste artista batzu harat eramaitea, beraz, ene ustez zinez egiazko trukaketa bat da, eta ene ustez horiek egunero behar ditugu oraino areagotu eta hobetu, nahi badugu hobeki elgar ezagutu. Galetan gora, horroitzapen den gerora, ieslitan joan inzana. Peleko hartzaina mendi hegelitan gora, oroizapen den gerora, ieslitan joan intzana.